Josu eta Leire bikoteak dira duela 3 urte. Josu bere etxeko sofan etxanda dagoela Leireri mezu bat idazten dio, argazki intimo bat eskatzen. Urduri dago ez dakielako Leirek nola erantzungo duen. Bat batean Leire zerbait idazten dagoela ohartzen da. Argazkia heltzen da eta Josu pospozik jartzen da. Argazkia deskargatu eta... Wow, zelako gorputza daukazu, nire lagunek ez dakite zelako neska laguna dudan. Pena litzateke argazki hau nire laguneri ez bidaltzea. Asko gustatuko litzaieke. Bidaliko dut. Jarraian argazkia bidaltzen du bere lagunen taldera. Begira zelako gorputza duen nire neska lagunak. Gustatzen zaizue? Taldeko kideek hainbat komentario erotiko bidaltzen dituzte. Danielek talde horretako kide batek pena sentitzen du neskagatik, baina ezer ez esatea erabakitzen du. Josuen lagunek Leireren argazkia berbidaltzen dute, eta azkenean igaztaratik difunditzen da eta egun batzuk geroago herri guztitik. Leireren lagun bat Danielek Leireri deitzen dio, zerbait garrantzitsua duela kontatzeko esanez. Laguna berehala etxetik irten eta Leiren gana doa. Zer? Ez da egia izango. Nola egin ahal izan du hori? Madarikatua, hil egingo dut. Begira Leire, badakit Josu maite duzula, baina ezin zara horrela gelditu, salatu egin behar duzu. Baina ez dakit zer egin, nik Josu maite dut. Poliziaren gana joango gara, ezin zara isilik geratu. Josu bere etxeko sofan etxanda dagoela Leireri idaztea erabakitzen du, argazki intimo bat eskatzen. Zertarako behar duzuzuk argazkia ba? Ez ditatzeko. Ez dizut bidaliko, hori nirea da bakarrik. Leire konfesazio serio bat du Josurekin aurrez aurre, eta argi uzten dio hori ezin dela berriz errepikatu. Ea Josu, ez zait ondo iruditu zuk atzo esandakoa. Ados nago, ez da berriro gertatuko, barkatu Leire, benetan. Une hartatik aurrera, Josuk bere pentsatzeko modua aldatu zuen, eta Leireri zin egin zion ez zela berriro errepikatuko.